Bai, Bruno, hemen txengo dezukaldean, lanean hasteko prest, ezta? Bai. Eta esan da bezala, lehen da bizi, zure amatxiren sopa egingo dizu gaur kontan. Hori da, osagaiak esango izkizuet, lehen da bizi. Urdaiazpikoa, tomatea, kuia, porrua, kuiatxoa, patata, azenarioa, tipula, baratxuria, aza, gatz gorria, espeletako piperrautza eta oliba olioa. Osagaiak esan ditut, Bruno, eta lanean hasteko prest. Hori, nondik hasiko gea? Hasit hori da, pizten alduzu eta... Sua, hori da. Sua. Bai, hementxe. Hori tenduko dugu. Hotxe, oso. Hori da. Bere alartzen du indarra. Ba. Hori da, bai. Eta amatxin sopa inen dugu eta... Porrua? Porrua garbitzen alduzu. Bai, hori da. Nite dinen ditut eta tomatia eta tipula. Hori da. Amatxi zure amona, ezta? Ba, hori da. Hirugarren eta generazioak dira. Eta sopa hori berroi urte honetan eta egiten dugu ramia ostatuan. Beira. Eta amatxit beti egiten du sopa una egiteko denbora luzez eta... Lasai egin behar dela sopa. Ba, lasai behar dela. Ez sobera fite. Beti goxoan. Beti goxoan. Hola egiten du. Eta zure amatxiren izena? Mardita. Nola? Mardita. Beti maite urrandu eta itea sopa. Eta jatetxean eta beti urte luziz eta egiten du, erun luziz sopa egiten du. Beti egoten da sopa. Bai, beti. Udan edo beti egiten dugu. Listo, porroa garbituta dukazu. Bai? Mozten duzu? Bai. Tip. Bai, txiki. Bai. Hori da. Berotzen ari da? Bai, ari da, bai. Bai? Bai, segituen hartzen du indarra, Eta da? Preste egongo da, bai. Eta karrotak egin ditu. Hori da, azenarioak. Bai. Ondo. Ba, gustora, azte honetan, iparraldekoa etorri dela eta, ondo. Hango makina kontu, pakingo ditugu azte honetan. Pixkanaka, ez da? Ba, Bostu egun alkarrekin, hori da. Hori da, bai. Zatia bekondo daude, otxikilegi, ahondilegi, ziruitzen. ahondiaro. Piskat ahondillo? Ba, piskat da. Hori da. Beste sobera fitea bian dira. Ondo ba. Listo, hau martxan dago, Bai. berua dago. Porrua ere bai barura? Ez, bero. Bero xo. Bero. Hori da. Behin eta berriz esango dizugu, esango dizuegu zuei, nundi gabiltzan, ez? Eta, pixkat izena ondo ikasteko, Donibane Garazitik oso aurre gabiltzan, 12 kilometrotan, hori da. Baionatikan, Iruroroi kilometra. hori da, bide hortatikan, Donibane Garazire iritsi baino 12 kilometro lehenago daun herritea. Bai, hori da. Duzunaritze, obaitare duzunaritze. Bai. Bi eratan. Baratxuria ezagiko dugu. Zer ingo duzu? Baratxuria ezagiko. Baratxuria, bai, ondo. Porrua ze iguitzen nahiko, o gehiago? Ez, hola. Nahiko, ez da? Hori da. Ondo. Bale, bau, listo. Bai. Hoita gota hori iten alduzu? Bai. Karota, gurezeko azona joa. Hori da, bai, pixoneka... Izenak ikastu. Xindaga hartuko dut. Zopa honek daramatza, hori barazki asko,
Hori da. Hori da. Eta gero, urdai azpiko pixka bat. Bai. Ondo. Eta danita hori behar nuke. Hau, Bai. hartu lazai. Idezka. Hori da, jatetxea daukazu eta baita ere, hotela. Hotela, bai. Hori. Biat egiten ditu. Zenbat? 8 ganbara bai. 8 ganbara, Bai. 8 logela. Hori. 8 hori da. Ba, ni behin izan naiz eta oso leku bolitian dago, gain-gainean, ezta? Hori da. Hori da. Izena kol deitzen diozu ezek, kol de gamia. Kolde da mia, mendi tastuan eta... Hori da, mendi gain ibiltzen da. batian, ezta? Bai, hori da. Mendi gaina izango ginuke, baina, bueno, pentsako kol, zena du? Bai, Kol, kolde da mia. hori da, Mendia, frantzesez mendia da. hori da, bai. Hori da, hauek listo, eta... Ba, minutu batian eta ezagutu du. Hori da, Ba, vale. esartzen aldituzu. Barura? Ba, Hori da, bale, ba. Lehen da bizi hasi izan lanian, zure amatxi, ene amatxi eta Bai. itatxi. hori da, eta gero zure gurasoak eta Ba, orain zu. laborantza zen lehenik. Bai, Eta jendia diten zien eta merkatura joaiteko, edo Donapaurerat edo Donibanera zira. hori da, Eta etzen ostatia, etxe bat zen. hori da. Pasako, Pasa- gaua bai, pasatzeko, bai. eta Gaua horrela, edo ezta? tahalen eta pausatzeko, edo hola. Hori da, Eta jaten zutenan, amatxi diten zien eta... bai. Historia handiko etxia esaten. Ba, hori da. Kuietxoa pixka bat, Bai, baita ere? kuietxoak. Hori da. Eta horiek iten dituzu? Bai, zuritu ingo dut? O zuritu gabe? Ez holo hola, Holaxe. darbitu eta... Eta hori baita ere lauki txikitan, ezta? Bai, Urte guztien edukitzen duzu sopa hau, ba, eta batzutan ba igual kuietxoan garaia ez da, baina beste Denbora, zerbait ba. botatzen da. Hori, gauza da barazki... hori da, barazki eta Hori da. denborain... Mhm. Listo. Si? Barrura baita ere, Ba, kantitatea ezartzen nahiko, aldi- ezta? Bai, untsa da. Hori da. Zartzen Dena barrura. dituzu, bai. Holaxe. Dena barrura. Dena guztia ondo naztu. Bai, xarpota zariko dugu. Hori da, bai. Bai, hola. Eta asa. Azare bai. Eta gero patata falta du Ba, baita ere, ezta? jo ezagitu dugu eta Bai. azken minutoetan, Hori da. Zurituta utziko ditut patatak. ba, zuriten Bai. dituzu. Batekin nahiko ala bilak. Biak, ba, Biak. biak. Hori, ondo. Eta gero busti, urarekin bustiko dugu. Ba, urarekin mustiko dugu, eta oren bat eta erdi, Ordu terdi. ba, oren bat eta erdi utziko dugu eta emetia, Lasai, lasai, ezta? lasai. Hori da. Ara. Tapatuta? Tapatuta, Taparekin tapatuta. bai, tapatuta. Gatza ezagitu dut pixkat, eta Bai. hori da. Zu gatza ekarri duzu, baina hemen Ba. desberdina baita ere, ezta? Hemen gatza erogia eta egiten dugu. Eta anuan egina da. Nun egina?
Anuan, bordeleko anua ikin egina da. Mira. Eta maiten du gustu bat eta ezigarri una. Orain dela gutxi, gatz beltza eukin. Bai. Hor dago, bai. Eta orain gatz gorria. Gatz gorria, bai. Eta esperatako bipera. Esperatako bipera baita ere, nola ez? Bai. Laxen, ordan, taparekin tapatuko dugu. Ba, ura ezagiko dut. Bai. Hemen, nahi izan ezko bentzen bete, Ba. ura eta gero bota. Ba. Hori da. Ondo pixkanaka lehen biziko eguna da, eta ikasten jungo geba, non dauden gauzak, eta elkarrekin lanera moldatu, eta hori xen, ez da? Bai, hori da. Hori hartuko dut. Bai. Hau, prest. Hau garbitu. Ura ezagiko dut. Hori da. Gaine hartio ezagiko dut. Bai. Estali arte, ez da? Ba. Hori da, Estali oan arte, tapa bat, bai. tapatzeko. Hemen da. Hor dezu, ondo. Bale. Zuia Hola da. usten aldu eta Zu motelean pixkat irakin eta gero Ba, irakin eta eta gero bajatu, ez da? bai, bajatu eta. Hori da. Horren bat erdi. Bale. Ba, entzun dezu, Mitxen, irakingo dugu eta gero zu bajuan ordu terdi horrela, ez da? Ba, ordu terdi. Ordu terdi. Jakiten, zeu zaigo xoa. Bai, Hori da. Eta orain, bigarrengo pausua? bai, patatak eta ezagiko ditu, Bai. osten ditut. Bai, lauki txikitan ebakita, ez Bai, da? hori da. Ondo. Bale, bitartean zui gogorazi, beste modu bat badaukagula, programa beste momentu batean ikusteko QR bitartez, telefono bitartez. Klikatu lauki txiki horretan, eta bertan azalduko dira, osagaiak, kantitateak, eta berriz ikusteko moduan. Nola egin dugun, eta egiteko modua eta kantitateak, nola ez. Barazkiak pixkatien martxeneki, iregiten hasi eta patata gehitu, ez da? Bai, hori da. Hori da. Dena barrura. Eta hoi emeti. Eta orain pixka zua jetxiko Bai. dugu eta gozo goxo. Goxo. Lasai. Pixka eta naztu. Aha. Zaiona. Jastatzen dut? Demora pasada. Balazki egin nengo dira. Gatza pistatu dezagitu du? Gatxuria batako duzu. Bai, orain bai. Hala. Eta bipera pistat. Naiz eta hasiera mota, oan beste ikutu bat, ez da? Bai. Bukaera. Ni maite dut eta Bai. pistat bizio. Hola. Bai. Ara, egina da. Egina da. Bai. Hori da. Eta orain orduan soperan sartzen dugu? Bai. Uratu. Zuetatik anateko dut, bai. Txusket. Hori da. Nintzen lasai, bai. Horrekin, nire almozu honekin. Honekin, bai. Eta handio da. Hau, pixkaken du. Hola, bat aintzeko. Hemen bertan ateratzen duzu emaira? Ba, beti, ostatean beti. Bai. Hori, gero norbeak ardezala, Ba. nahi duen kantitatea, eta baita ere pixkanaka berua mantentzen Ba, duelako honek. Hori da, bai, ezta? Hortako da. Hori da. Hori da, listo, niretzako nahiko da. Hola. Listo. Gaurko lehen da biziko platera, hemen txe. Gure xefaren azken ikutuak ezan, eta ostu baino lehen, pastatuko bat. Tipula, tomatea, baratxuria eta urdaiespikoa txikitu eta oliba oliotan erregozi. Porrua, azenarioa, kuia, kuiatxoa eta aza zatitu eta gehitu. Gatz gorria, espeletako piperautz gorria eta eskaia gehitu. Ura bota eta irakin.
patata zuritu, zatitu eta ontzira gehitu. Gatza eta piperautzaren ikutua eman eta aurkeztu. Listo, prest? Dira estatzeko. Bai. Zerbitzatzen dira zu, platillo? Goti. Nik garai honak sopa berua jateko, ez da? Nik sopa salia naiz da, baina- guztian zehar bai udaran ere bai, bai. Guk urte luzian egiten du. Bai, ez da? Bai. Eta gaine baraskiekin egin da. Bruno, Jauri Berri, gogoratu, restaurant Kamia, Kamia jatetxea. Eta nio banain, daztatzea. Zapore honeko da, bai? Txiki, eta dana barrura. Zondo sartzen zopa. Hontxe gaine, hori duntan, primeran. Zuen piperrautzak ematen dion ikutua, berezia, hori da. Gurontan egiten ditugu zopak, baina gogoratu, piperrautza, espeletakoak ematen diola bere ikutua, eta ikutu hau berezia da, ezta? Hori da. Hori da. Eta azte guzti honetan, behin baino gehietan erabiliko esu baitaren. Ardura. Hori da. Lehen da biziko platera bixen da zopa, eta orain bigarrengoakin gatoz. Eta gogoratu guzti, iradokizunak gustora jasotzen ditugula, txorienea@itb.eus. Eta aste guztia daukazue bidaltzeko. Bat edo beste bidaldu. Bagatoz bigarrengo platerakin.